konturatu altza bizitza hau bizitzen ez digutela eakutsi. Eakutsi bertze duten, ez dakit, bino ez digute eakutsi. Zer da eakutsi digutena edo ikasi duguna? Hirugarren dimensio hontan, kanpoko bizitza hontan, gure ustez bestik gu onartzeko inberduguna iten. Hola, pasten dugu bizitzan zati handi bat. Ez da kontu neuki gabe, ia benetan hoi naizun edo ez. Ia zure esentziak, zu benetan zan horrek hoi desio duen edo ez. Hoi anulatu. Hoi anulatu bestela igual baztertuko zaitu inguruk. Alegia bizitzen ez digute eakutsi. Lasai, bino jaioa momentutik gauza bakarra do argi. Hilingo gala. Ja. Eta hiltzen ez digute eakutsi. Eta, ez dakit zuen esperientzia nola den, bino zue ingurukon bat ja eriotzea gertuatzen nahi denin, ikusiko zu ze tabua den gai hoi. Ze tabua. Hau gizarte alrebesain duguna, futbola zitzaiteko eta txoakita zitzaiteko, ez du bate problemikan, eta benetan denak biziko duguna izkutatu. Eta sexua eta zure zoriontasuna, tabar. Orduan, kuriosoa da, ez? Esperientzi kuriosoa erabakigu, edo aukeratu du non, torriga, ikaragarrizko potentziala dugu denak zuke bai, ikaragarrizko potentziala. Konturatu baza, potentzialoi zure inguruk ezautzen du, zu beldurtu itentza horrekin, eta izkotatu itentzu. Itu, bideo honetatik zema gauza ikusten dien, Ja, nire gizakia baina. Ja. Bai, hoizeinek esaten zuen Nelson Mandelak, Gandik, jende pila batek esatu. Gu benetan beldurtzen gaituna gure argia dela. Gure potentziala, gure almena, egin genezakena. Eta horrek intelektukin ez du zer ikusik. Ez du zer ikusi zure neuronak ongi dabiltzan edo ez, edo zenbat juzun, edo zenbat titulo juzun. Horrekin ez du zer ikusik. Izan zaitezke, amakin bat doktora duena eta ez oso persona maitagarria, ni berez esan ningo nuke bitu ze gauza, putakume galanta aleia, hola. Edo izan zaitezke, bate ikasketik ez duna, ikasketa, esan nahi dut, ikasketa intelektuala, liburu aurren itendinak, edo beste irakasle batek eakutsi dizuna, holako entidade bai eskola, edo instituto, edo ikastola, edo ikastetxe batin, unibertsitate batin, edo online, ona izun bezala. Holako bakar bate ez duna, eta munduko maitasun gehinadun izakia izatia. Gizakian historian pixkat irakurtzen bali mazu konturatuko za persona maitagarrinak ez izan ikasketak gehienak juztenak, Batzu bai, beste pila bat ez? Osea, ikasketak eukitzik ez du bermatzen maitagarria izan zanik, Ez? Orduan, ez bizitzen eta ez hiltzen. Ja. Eta? Ibilbide hortan aldugun nahi jon saiatzen, Eta aldugun hortan, dudik ez, nik bi aukera ikustatiut, edo oraina ezautzen zu, eta orduan, orain gertatzen den hori behintzat bizizu eta ohartzen za, edo ohartu zaitezke, naizkio batzutan izkutatu, beldurra ematen duelako, edo naizuna, edo etza enteratzen, eta zure ustez bestik zu handik esperoten bizitzoi bizizu. Ni bere momentu ikastaroak eta ematen itun, hitzaldiak eta ematen itun, eta tokatzen zin alako batin, 60 gorako personak, emakumik izaten zin normalki, neharrez, esan dutena ez dut uste neharraiteko badenik, ze pasten hemen, edo igual esperientzia bizitu, eta bat zen tristurana, eta besti alaitasuna, eta nizan, ze pasen zaio izaki horrei neharrez, eta ze pasa da, eta akortzena, galdetu izana, eta orokorrien esaten zutena zen, konturatzen ainaz, ez dutela bizitza, bizitu. Osea, teatrua indutela. Nere ustez bestik nere gandik espero zutena indutela.
Izan dieke gurasuk halako informazio eman ziotelako, edo halako hezkuntza jasizulako, edo supereliza hemen herri guztietan txugun oikintako txandriuk bizitutulako, hoi beste bateko. Bino bai, eta gogorra da, gogorra ez, oso gogorra. Bino persona horrek konturatzen den momentutikan, konturatu naz, ez dutela bizitza. Momentu hortatik bertatik bere eskutan do erabakia. Eta hemendik aurrera ze hasiko na bizitzen edo ez. Bere bizitza bere erabakia da, zure bizitza zure erabakia da, nire bizitza nire erabakia da. Alduten neurrian.